2021 urtea, egoera arraro batean hasi zen, baina indarrak batuz urte zoragarria izatea lortu dugu. Euskara antzokiaren baitan, berriz ere, elkartu ginen. Elkarrekin jolastu gara. Euskararen normalizaziorako lan egiten duen Euskaraz Mintza proiektuan, errigorarekin batera agertzonaldean egindako jolasteketan. Eta jolasbira proiektuan, Euskara eremu akademikotik atera eta auzolana sustatu dugu. Neure hezkuntza bezalako formakuntza bikaina jaso dugu. Eta nola ez, kalera atera gara gure eskubideen alde borrokatzeko. Hezi, bizi eta lan euskaraz. Garaitxarretan gure komunitatea indartu da. Zorionak eta 2022an segi dezagun borrokatzen.